Arratsaldeon guztioi. Esker mila hizkunaren izenean gaurko hitzaldira etortzeagatik. Orain arte, hizlarien aurkezpena Iñakik egin izan du, baina gaur ez du etortzerik izan. Marisa bere emaztearen osasun egoera oso larria da, eta berarekin dago. Bai Marisari, bai Iñakiri, eta bai Mikel beraien semeari, hizkune osatzen dugun familia honek elkartasun bero baten mezua helararazten dizuegu. Animo eta aurrera. Gaurko hizlaria Paulo Agirrebaltzategi. Arotz Oñatin jaioa dugu. Frantziskotarra. Erroman doktoratu zen teologian, eta bertan eta Deuston izan da teologiako irakaslea. Aldizkari eta erakunde ezberdinetan parte hartu du eta hartzen du. Jakin eta Herria 2000 Eliza aldizkarietako erredakzio kidea da. Jakin eta Uzeiren hiztegi berezien koordinatzailea. Eusenor Euskal Entziklopedi proiektuaren diseinatzailea eta bertako I-Geide zuzendaria. Euskal Kulturaren Batzarraren lehendakaria. Bere ikerketa teologikoetan eta artikuluetan hizkuntzak eta kulturak duten protagonismoa agertzen da. Baita ere nagusitzen da Elizak Euskal kulturarekin duen harremana. Gaur garrantzi erraldoia dauken gaia. Interesgarria deritzugu gaurko hitzaldia. Eliza eta kulturak Vatikano II konziliotik honantz eta harantz. Bere ekarpen nagusiak aipatzekotan aipatuko ditut. Tesia, configuración eclesial de las culturas. Kultur teologia eta askapen teologia. Euskal teologia. Hizkuntzaren antropologi ikuspegia. Lurra eta hizkuntza askapen teologiaren argitan. Euskararen aldeko mugimendu sozialen zeregina etorkizunean. Elkartasuna eta gatazka Elizan, Euskal Herri Elizan. Bere jakinduria zabala eta herrikoia, herrian txertatua. Euskal Herriari, hizkuntzari, kulturari, sufrimenduari, itxaropenari lotua bere bizia. Paulo, esker mila gure eskariari erantzuteagatik eta irea duk hitza. Ederki arratsaldean bada, nik ere agur bat bidali nahi diot Luisi, berarekin Iñakiri, barkatu Luisi, Iñakiri, bai, berarekin ibili izan naiz, gora bere, hitzaldi hau nundin ora joan behar zuen, eta jakiteko, eta atzo bertan eman bidale zidan e-mail bat esanez, berak ia hitz eginda geunden, nola elkartuko ginen Gaztelu plazako kiosko ondoan, ona etortzeko nik gutxi gora bare banakien. Zaldiko maldiko nun zegoen, baina oso, eta berak esan zian, neuge ongo nahi zain eta antxe elkartuko gara, eta atzu bidalizian mezu esanez, begira ezin dut, emaztea ingezkidekoat, eta orduan nire aldetik ere agur bat Iñakiri. Hau esan da, esan dizue, gaia Eliza eta kultura, Eliza eta kulturak, hori parentesi artean jarrita dago, baina gehien bat kultura, kultura abstraktuan hitz egitea komplikatua da. Kulturak, ez dago kulturarik abstraktuan, baizik kulturetan dago kultura. Orduan kulturak, Eliza eta kulturak. Vatikanoko 2. kontziliotik honantz eta harantz. 70 urte beteta, ez da sintoma ona seguruenik orain, atzera begira, 50 urte atzera begira jartzea, ez da sintoma ona.
Baina gogoratu nahi dut orduan izan genituen gu gazteok, orduan gazteok, izan genituen itxaropenaketan. Eta nola bizi izan genuen, ez hortan ez gara sartuko, baina bai erreferentzi honek, horrein dela 50 urte inguru, bai urtetan, egin zen kontzilioarrek, ekartzen dizkigun erresonantzia gazteak. Eta erresonantzia, orduan izan dako esperantzak. Eta beraz, nostalgian sartu gabe, gogoratu nahi nike, orain dela gutxi irakurri dudan Nicolás Castellanos. Nicolás Castellanos apezpikua zen, Palentzian, utzi egin zuen, Boliviara misiolari joateko. Orain dela, ez dakit, 30 bat urte badirela, uste dut gehiago izango dira behar bada. 30 bat urte behi. Orduan liburu bat idatzi berria du, Resistencia, Utopía y Profecía en la Iglesia de hoy. Eta berak dioenarekin, berak dioen frase honekin, edo esaldi honekin guztiz banator. Los que vivimos ese kairos, aquel periodo feliz, en fin, de esperanza, los que vivimos ese kairos del concilio, el Concilio Vaticano II, quedamos marcados y señalados en actitudes y comportamientos. Empezamos a situarnos, entonces, en la Iglesia bajo las coordenadas del Concilio Vaticano II. Bera bizitza markatu baldin bazuen beste askorena ere, uste dut markatu zuela, eta horietan sartu dezaken neure burua ere. Eta zuetako asko ere seguruenik bai. Gazteago zerate gehienok bintzen baina, ederki. Orduan hitz egin behar dugu, baneukan, Iñakik eskatuta, alako indize edo ari tituluotan jarrita, baina esan didate ondatuta dagoela nonbait proiektorea, eta beraz ezingo dugu proiektatu peskatxoat ikusteko tituluz edo behintza titulu txikiez edo joateko segitzen, baina orduan hitz egingo dugu hain zuzen, kontzilio batetik, 3 kapitulu izango da, 3 kapitulu edo. Barkatuko didazu ez, gertatzen zaidana sarritan da, hitzaldioa prestatzen hasten naiz, eta gogoz hasten naizenean, eta ahaztu egiten ez hitzaldi bat prestatzen ari naizela. Eta ateratzen zait behar bada, errebista batereko artikulu luzea, eta bildur naiz gaur hemen prestatu da dokadana, ez dakit nola moldatuko garen. Baina, ordu bete daukagu, ordu bete edo eskazo honezkero, baina saiatuko gara, punturi nagusienak behintzote ematen ez da. Orduan, 3 kapitulu edo 3 partetan egingo dugu. Batetik, kontzilioa, Vatikanoko 2. kontzilioan nola tratatu edo ze tratamendu daukan kulturen arazoak. Batez ere, Elizaren ikuspegite begiratuta. 2. izango da, han emandako pautak edo han egindako hango dokumentuetan agertzenan doktrina, esan dezagun, nola desarrollatu dan azken 50 urteotan. Eta 3. izango da, 50 urte pasadira, oraindik, uste dut, gu guztiok oraindik, kontzilio horretan bizi garela ni bai, hau da, 50 urte pasadira, baina niretzat oraindik biziri dago kontzilio hori, orduan gaurtik aurrera begira, arazo edo gai honek nolako iradokizunak egiten dizkigun Elizaren, aurrera begira Elizaren jokabiderako. 3 kapitulu orduan, eta orduan kontziliotik onantz eta arantz, pizkatxo kontradiktorio da, nahiko nahazia da tituluan nahi baldin bada, kontziliotik onantz esan nahi du azken 50 urtiok. Eta arantz ez da kontziliotik aurrera, hau da kontzilio atzetik, begira, baizik, imaginatuz gaur dugula kontzilioa, hemendik aurrera begira, arantz, hau da, aurrerantz nola, ikusi gai hau nola tratatu edo nola ze exigentziak hartzen dizkigun. Esan behar dute, eta berriro ere referentzia eginez, 50 urte, ni orduan arantzazun nengoen, 23 urtekoa, eta teologia ikasten edo, eta handik gero Erromara joan nintzen, eta Erromaran hain zuzen hartu nuen gaia hause izan zen, tesina egiteko eta gero doktore tesi egiteko hain zuzen
ordurako bukatuta zegoen kontzilioa, 76an joan nintzen, 76an barkatu, eta 75an bukatu zen kontzilioa. 76an, eta gai hartu nuen gaia hain zuzen izan zen kulturak, kontzilioan nola tratatuta zauden kulturen kontua batez ere eklesiologiate begira. Horregatik titulua aipatu du, gero tesi handik, 70an bukatu nuen, 77an argitaratuteko tesiak dauka, konfigurazione eklesial de las culturas. Aipatuko dugu behar bada, konfigurazione hitz arraro hau nundi doan, tokatuko zego gero behar bada ikutzea. Beraz, gai hau, nahiko hurbilekoa izan zait ordutik, gaztetatik, eta gero ona itzulita, Euskal Herrira itzulita ere, 70. urte haietan, itzaldiak eta desente eman behar izan nuen gai honetaz. Torregatik, eskatu zidatenean, itzaldi bat eman behar duzu Iruñan. Egia da, gai hontaz, garai hartan ibili nintzen askotxo, gero berriz, noiz behinka itzultzen nintzen artikulu batekin edo itzaldiren batekin, baina, aldika bakarrik, ez da? Eta ordu eskatu zidanean zertaz egin behar dugu, eta, pentsatu eta zera. Begira, hause proposatu nien, gai hontara itzultzea gogozkoa dudalako, eta importantea ere badelako uste dut interpretatzeko gaurko Elizaren dinamika hildo bat edo beste. Gero ikusiko dugunez. Ederki, beraz, gaiaren aldetik, nahiko hurbilekoa eta nahiko esango nezaken ere bizitzako edo nere artikuluetan da bai, gairik minenetakoa, bihotzekoenetakoa izan dela. Guazen orduan, Vatikanoko bigarren kontzilioan, batetik kontzilioa behar ikusi behar da, sekula ezagutu gabeko kontzilio bat izan zela errepresentazio aldetik. Zango izuet, 2005 bat izan ziren apespiku edo, kontzilioko guraso deitzen diren horietakoak, eta horietatik 300 ziren afrikarrak, 200 asiarrak, eta 75 bat ozeaniarrak. Besteak europarrak edo amerikarrak, ez da? Baina honek esan nahi du, mendebaldeko mundua esaten dugun hortatik aparte, sekula ikusi gabeko asamblea bat izan zela. Alde hortatik, kultura anitza benetan izan zela, kontzilioa bera. Eta horrek esplikatzen du baita ere, hainbat problema ikutu alizana orduan ze eskabidea zegoelako, ez da? Eta gainean, importante izan zen baita ere, ekialde hurbileko Eliza katolikoak, baina erromarekin bat egiten dutenak, baina Eliza ortodoxa esan dezagun. Hau da, garai bateko kristautasunan lehenengo mendeetan sortutako Elizen, ekialde hurbileko Elizen jarraitzaileak, ez da? Hoien presentzia, importante izan zen, ez hainbeste numeroagatik, baina bai beren presentzia eta parte hartze kualifikatu izan zutelako, eta gogoan dut batez ere, orduan, segitu baldin bat zuen, el Maximos laugarrena, Zaig, Antiokiako patriarka zen bera, eta oso itzaldi, oihartzun handiko itzaldiak egin zituela, eta partaidetza ona, eta seguru asko orientalium eklesiaron, gero esango dugun dekretu hori, zer esanik izan zuela hor, oso importante izan zelako gero ikusiko dugunez, ez da? Orduan partaidetza esan nahi dut, konzilioan importante izan zela. Eta hau esatean, hasiko naiz hain zuzen, Elizaren historiari ikutuz zerbait, hasierako Elizaren historiara itzuliz. Elizan egon dira bi eredu. Hau da, lehenengo mendetatik bi Eliz eredu eduki ditugu. Bata izan da, ekialde hurbilean sortu ziren bertako hizkuntzen eta bertako kulturetan sustraitutako Elizak, Eliza siriakoa, kaldearra, armeniarra, koptoa, abisiniarra, eta, bat astuko zait behar bada. Eta, horiek
nolabait eliza partikularrak gero beren patriarkarekin organizatu zirenak, eta oso eliza eredu plurala, elizaren organizazio plurala, eliza zera bakoitza bere hizkuntza, bere liturgia eta bere reflexio teologiko propioarekin ere bai. Beste eredua da Mendebaldeko eliza. Grezietik Erromara datorrena, Erroman greko erabili zuten, elizak Erroman bertan greko erabili zuten lehenengo 2 mendetan. Liturgian. Bai. Lehenengo 2 mendetan behintzat bai. Gero ia latina sartzen hasi zen behintzat. Eta gero latinaren bidez edo latinaren bidetik zabaldu zen eliza bera ere Mendebaldean, ezta? Eta orduan eliza latinoa esaten dugu, eta eliza latinoa ez da bakarrik latina erabili izan delako oraintxe arte, bere hizkuntza ofiziala hori izan delako, baita ere liturgia aldetik, erromatar liturgia, hasieran sortu ziren imperioa erortzean, eta Espainian eta Galian sortutako beste erreinu horietan sortu ziren liturgia berezi batzuk ere, mozarabea Espainian eta Galiarra Frantzian eta, baina horiek desagertu ziren erdiaroan, batez ere Gregorio Zazpigarren aita santuarekin eta Karlomagnorekin. Eta beraz, nolabait olako sustraitxo batzuk gelditu zira, Milan eta abar, baina ia 11. mendean guztiz baita ere ez bakarrik hizkuntza aldetik, liturgia aldetik eta derecho aldetik, eta Erromaren inguruan organizatatu dago guztiz Mendebaldeko eliza esaten duguna. 2 eredu beraz, bata zentralista eta esan dezagun uniformizatzailea, eta bestia eliza plurala, ekialdekoa, ezta? Oraindik ere jarraitzen dutena, eta lehen aipatu dut, kontzilioan beren presentzia eta beren partaidetza importantea izan zuena. Bueno, hau esan da, kulturaren gaian nola dago kontzilioan. Lau, batez ere, dokumentu askotan agertzen da, bakizue, 17 uste direla dokumentu importanteak edo kontzilioak onartu zituenak. Horietan, batean da bestean agertzen da, esatu baterako Lumen Gentium elizari buruzko dokumentuan baita ere, eta gero liturgiakoan zer esanik ez, batez ere herri hizkuntzak onartzen direnean, eta baina beste 4 dokumentu ditugu batez ere kulturaren gaia berariz eta zuzenean tratatzen dutenak. Eta hori dira, batetik, adgentes edo, misio ekintzari buruzko dekretua. Bestea da, lehen aipatu dudan Orientalium Ecclesiarum, hau da, hain zuzen ekialdeko elizei buruzko dekretua. Orientalium Ecclesiarum deitzen diote. Latinez horrela deitzen dira, eta bestela ez dituk ezagutu ere egiten. Bestea da, unitatis, redintegrazio hori da ekumenismoari buruzkoa. Eta azkena, eta ez azkena delako ezera, behar da importantea behintzat, Gaudium et Spes, eliza gaurko munduan gaiari buruzko konstituzio pastorala. 4 dokumentu horiek dira batez ere honela definitzen du kontzilioak kultura, jakina kulturaren definizioak eman dira undaka. Eta hortxe galdute biltzen dira zerak antropologoak eta kultura antropologoak, ezta? Orduan antropologo bakoitzak beharra sentitzen du bere definizioa emateko. Kontzilioak ere berea eman zuen. Eta oso zabala, baina nik uste nahiko jasotzen du, kultura antropologian, dabiltzen gai nagusiak jasotzen dituela. Honela dio, kultura hitzaz, oro har, gizakiari, nahiko trinkoa da, kultura hitzaz, oro har, gizakiari bere espirituaren eta gorputzaren gaitasun askotarikoak hobetzen eta garatzen laguntzen dion guzia esan nahi da. Beraz oso zabala da, alde hortatik, gero bado konkretatuz, Kultura hitzaz oro har gizakiari bere espirituaren eta gorputzaren gaitasun askotarikoak hobetzen eta garatzen laguntzen dion guztia esan nahi da kultura hitzaz. Bere mendez jarraitzen du definizioak oraindik,
definizioak edo nahi baldez deskrizioak. Bere mende ezarri nahi du lurbira bera, gizakiak, ezagutzaren eta lanaren bitartez, beraz lanaren kontua datorkigu hemen, eta nolabait gizakiak bere ingurunea moldatzea. Lagun arteko bizitza gizatiarrago bihurtzen da, beraz sozializazioaren kontua. Bai familian eta bai gizarte zibil osoan. Ohituren eta erakundeen aurrerapenaren bidez. Azkenik, bere ekintzetan adierazten, komunikatzen eta gordetzen ditu mendean barrena esperientzia handiak eta gurari espiritualak askoren are gizadi osoaren onerako izan daitezen. Hau da, produktu kulturalak. Izan daitezke milak museotan daukenak, baina hori baina askozaz gehiago, ez da? Hizkuntza bera eta edozein produktu kultura instituzioak mila gauza. Hoiek dira kulturaren nolabaiteko gauzatzeak eta jendeari pasa daitezkeena. Kulturaren esan dezagun alderdi ez materiala, baina bai objetibizatua. Beraz, gutxi gora ideia bat egiteko nola ulertzen duen kultura oso kontzeptu, oso ikuspegi zabala hartzen du kontzilioa kultura hitz egitean. Eta orain jarraitzen du, horti dator giza kulturak nahita ez alderdi historiko eta soziala berekin izatea. Eta kultura hitzak, esanez soziologiko eta etnologikoa maiz hartzea. Hau da, kulturari buruz hitz egin beharra, kulturei pluralean hitz eginez. Hau da, sentido etnologikoa eta soziologikoa hartzen duenean kultura, ez da kultura, baizik kultura da kulturak. Kultura ezberdinak. Beraz, kulturaren kontzeptu antropologiko hortatik pasada kulturaren kontzeptu soziologiko etnologikora. Eta orduan, batez ere, ez kulturari buruz hitz egiten dugu, batez ere, Gaudium et Spes, kulturaren, esan dezagun, zentzuan gehi antropologikoagoan, baina gehiago dago, hau da, kulturei buruz zentzu etnologiko edo soziologiko, hau da, kulturak. Definizio honetatik abiatuta, hasi gaitezen zeran, Adgentes edo misio ekintzari buruzko dekretuan, batez ere asko hitz egiten da hor. Misionologia, esaten daba, misioei buruzko teoria edo teologia eta pastoraltza definitzen duen zientzia, alor teologikoa, misionologia. Misionologiak, 20. mendean, misionologia edo misio ekintzari buruz, entziklika oso importanteak egon aita santuek publikatu zituzten 20. mendean, hoien artean, Evangelii Precones, Fideitonum, etc. Pio Amabigarrenak eta lehenago ere bai 26an ere. Badaude zerak. Orduan, hoiek erabiltzen dute konzeptu importante bat, la plantazion, hau da, misioetan zer, misio ekintza definitzeko edo, Elizak nolabait landatu egiten da lurralde berrietan, edo kultura berrietan, edo herrialde berrietan. Hori da, la plantazio deitzen duena, eta horretarako beste kontzeptu bat, la adaptazion. Elizak horko kulturetara adaptatu, egokitu egin behar du. Bi kontzeptu, plantazio eta adaptazio. Egokitzia, beraz, Eliza lehendik dagoen, edo lehendik Eliza tradizional historiko honek egokitu egin behar du bertako ohitura, kultura, instituzio eta eta filosofiara, herrialde bakoitzean. Hori izan da bi kontzeptu nagusi misionologian, ez da? Adegentez zerak, pizkatxot aurrera godoa. Hau da, asumitzen du, onartzen du, adaptazion, egokitzi hori, baina beste hitz bat ematen digu oso importantean ere ustez, konformazio. Hau da, Elizak
konformare, latinezko hitza da, hitza erabiltzen du, ez dakit nola itzuli behar genuen zer konformazion ez da noski, baizik nolabait kulturen forma berri bat hartu behar du Elizak. Kultura bakoitzean Eliz forma berri bat. Konformatu edo bai hartu zera. Eta nik uste oso konzeptu importantea dela, oso aportazio interesantea kontzilioan, zera adgentes hontan, misionologiari dagokionez. La konformazion, bai, kulturen edo herrien, hau da, Elizak forma diferenteak hartzen ditu kulturen arabera. Ez da adaptazio baino askoz gehiago da orduan, sustraituta herri bakoitzean, kultura bakoitzean, azten da landare, Eliz landare berri hori kultura bakoitzaren arabera eratuta. Hori zera, adgentes kontzilioan, hortik zera, pasatzen gara hori da misionologian edo bai da, zera, eremu horretan landutako kontzeptua eta hemen desarrollatzen dena. Baina, zera hortatik pasatzen da zera, eklesiologi kontzeptu hori kontzilioak daukan meriturik handiena da, eklesiologi osora pasatzen da hori. Nola pasatzen da? Batez ere ekialdeko Elizei buruz egin duen dekretuarekin. Orientalium Ecclesiarum, orduan hor Eliza hoiei ematen zaien balio, batez ere bereien kulturetan, hizkuntzetan eta pentsamentuan desarrollatu diritzen Eliza hoiei ematen balioagatik, balioarekin, Orientalium Ecclesiarum dekretu horretan batez ere, gertatzen da misionologien landu izan den batez ere konzeptu hori, batez ere la adaptación y la conformación y la pluralidad de iglesias, Elizaren anistasun hori, konfirmatzen dela ez bakarrik orduan momentu honetan herri, misioetako herri edo Eliza berrietan egin behar dena, baizik Eliza osoarentzat balio du horrek eta balio du hain zuzen hori gertatu izan delako Elizaren hasieratik. Eta Orientalium Ecclesiarum horrelde hortatik balio hori du batez ere, nola zabaldu egiten delako konzeptu hori Eliza osora. Eta eklesiologia edo Elizaren teologia osoko konzeptu bihurtzen da. Bai, Orientalium Ecclesiarum eta Unitatis Redintegrada esan du bi dekretu horiek batez ere balio hause du guri dagokigunez momentu honetan. Bueno, hori da orduan batetik, zera, adaptaziotik, sakontzera, la konformazion hori, eta bestetik Eliza osora zabaltzea ideia hau, ezta. Bueno, eta zera, laugarren edo, hirugarren behar bada, aportazioa izan zen kulturaldetik batez ere Gaudium et Spes. Gaudium et Spes, beste ikuspegi batetik, etikotik, antropologikotik eta soziologikotik, ez hainbeste Elizaren ikuspegitik, baina baita ere Elizaren ikuspegitik, noski. Eta batez ere, zera, hizkuntz ez, kultur eskubideen aldetik, giza jendeek eta herriek dituzten hizkuntz kultur eskubideen defentsa egiten duelako. Eta alde horretatik importantea izan zen gure garaian, eta importantea da batez ere situazio konkretu batzuetan, honek, konstituzio pastoral honek eta lehenxiago Joan 23. Zera, publikatu zuen Pacem Interris entziklikak aurreratu egin zituen ideia hauek, baina biak izan ziren, oso importanteak, orduan gazteo ginen ontzat eta beste entzat ere bai pizkatxoat problematika oso bizi-bizia genuelako. Beraz, kulturen arazoa ez gara sartuko gehiegi hontan, baina alderdi etikotik, alderdi antropologiko eta alderdi soziologiko eta politikotik, importantea da batez ere Gaudium et Spes. Bueno, orduan, hori da pizkatxoat, zera kontzilioak
nola erabili zuen gai hau bere dokumentuetan. Bueno, kontzilioetik onantz, ze desarrollo edo ze nola tratatu izan da, hau nola asumitu izan den. Zera horiek horra ipatu dudian ideia nagusi batzuek eta konformaziorekin batez ere itzuliko gara, nola asumitu duen eta nola desarrollatu den Eliz pentsamentuan eta praktikan, nola bait. Ez da erreza, 40 urte pasata, 40 urte hauetan sintetizatzea nola joan den kulturei buruzko hildo, gogoeta eta praktika hildo hori laburtzea, baina holako zera batzuk azpimarratuko ditugu puntu batzuk behintzat. Eta hasi nahi dut Elizaren inkulturazioa, hemen dago hitz klabe bat, inkulturazioa. Bueno, hau da, inkulturazio hitza antropologiatik dator. Eta antropologoek aspalditxotek erabiltzen zuten, eta esan nahi du gero, egia duen ere tezien ere erabili beharra izan nuen, eta inkulturazio hitzak antropologoentzat esan nahi du gizabanakoa norbait edukazioaren edo heziketaren bidez bere komunitateko kulturan integratzea, sartzea eta jaztea. Kultura horretaz jaztea. Hori da oro har antropologia. Orduan, kontzilioak ez zuen hitz hau erabili. Kontzilioak lehen esan dut, adaptazion, konformazion hitz hori klabea da. Baina inkulturazio hitza ez zuen erabili. Baina kontzilioa ireki zen urte berean nunbait Elizako teologo batek erabili zuen, jesuita batek hain zuzen, zeran, Gregorianako jesuita batek erabili zuen ez inkulturazion, baina bai inkulturar evangelioa inkulturatu egin behar da Elizan erabili zuen. Baina batez ere hitz honek hartu zuen bere garrantzia, eta berriro ere, orain aita santo jesuita dugunez, jesuitekin. Hain zuzen, 1978ko jesuiten kapitulurako, uste dut urte hortan kapitulu ez dakit, baina dokumentua 18koa da, Arrupek, beraz, Arrupek bere kontseillariekin da prestatu zuen dokumentu oso importantea, eta titulua du, hemen egon behar du. Documento de trabajo sobre inculturación. Lehen aldiz, holako dokumentu importantea behintzate jesuitentzat eta bestentzat ere bai, erabili zuen inculturación hitza. Eta honela definitzen du berak inculturación. Encarnación de la vida y del mensaje cristiano en un área cultural concreta, de forma que esta experiencia no solamente llegue a expresarse con los elementos propios de la cultura en cuestión, lo cual no sería más que una simple adaptación, sino que se convierta en el principio inspirador, normativo y unificador que transforme y recree esa cultura, dando así origen a una nueva creación, a una nueva iglesia. Ez dakit berriro irakurri behar duen, uste dut oso importantea, eske eragin handia izan du gero. Kontzeptu honek, hau da, hitz honen bitartez desarrollatu dan pentsamentu batek, importantzia izan du. Berriro irakurriko dut. Inculturación es la encarnación de la vida y del mensaje cristiano en un área cultural concreta, de forma que esa experiencia no solamente llegue a expresarse con los elementos propios de la cultura en cuestión, lo cual sería simple adaptación, que ya en los encikliketan eta gero Vatikanoko bigarren adekentez bertan ere agertzen dena, adaptación, lo cual no sería más que una simple adaptación, sino que se convierta en el principio inspirador, normativo y unificador que transforme y recree esa cultura, dando así origen a una nueva creación. Beraz, estas cosas gehiago da, kultura bakoitzia konformazio dagoaz hemen. Hau da,
konformazio eta oraindik ere gehiago esango nuke. Ez da bakarrik Eliza kulturaren forma nolabait esateko hartzen duela, baizik Eliza edo evangelioa edo Kristo mezua bihurtzen da principio inspirador, normativo y unificador que recrea la misma cultura. Eta en esta recreación surge la nueva iglesia. Bueno, orduan inkulturazio hitza, eta bueno, aitortuko diogo gure Pedro Arruperi, hau zabaldu izana, eta bueno, handi gutxira, iaito santuak eraziziran, inkulturazio hitza erabiltzen. Juan Pablo Bigarrenak, ia urrengo urtean edo bere dokumentu batean ia erabili zuen, eta geroztik asko erabili izan da, eta hainbat liburu daude hitz hau esplotatu dutenak, baina hitzaz aparte nik uste pentsamentuak duela balioa, eta horren inguruan desarrollatu den Elizaren eta kulturen arteko pentsamentua. Bueno, hemen behar bada sartu beharko, bueno, ez nahi sartuko, zan edut, inkulturazion, sentido honetan, eta definizio honetan, bueno, antropologian beste hitz bat erabili izan da, konfigurazion, Elizen konfigurazioa, batez ere Ruth Benedict antropologoak landu du kontzeptu hau, eta hain zuzen da, kultura bakoitzak, pattern, esaten du bera, modelos, edo sistema bakoitzean modelos edo osatuta dago, eta bada modelo nagusi bat, eredu nagusi bat, kulturari batasuna, integrazioa eta konfigurazioa ematen diona. Bueno, orduan, egia da, nire tesian kontzeptu hau erabili nuen, hain zuzen, eta gero, esplikatzen denez, inkulturazioeteko zurbiltagoena. Hau da, konfigurazio da, hain zuzen, konfigurazione eklesial de las kulturas. Esan nahi dudana da, Elizak edo Kristo mezuak, evangelioak, kulturetan enkarnatzean, konkretatzean, bat egitean, bihurtzen da mezu hori kulturen transfiguratzaile edo zerak besteak esaten duen principio inspirador, normativo y unificador que transforme y recree esa cultura. Baina, bueno, utzi dezagun orain, konfigurazioarena oso hurbilekoak dira antropologiatik datorren hitza, bueno, bia datoz antropologiatik, baina, bueno, zerak arrakasta izan duen, teologian arrakasta izan duena bat zer inkulturazioa da. Bueno, eta inkulturazioen pentsamentu orduan, bueno, desarrollatu da, desente zeran, eta askotxo desarrollatu da, hainbat obra daude, eta esan dut, aite santu izkera ofizialean ere sartuta dago, eta gure herrien, Euskal Herrian ere, hainbat, bueno, gure herriko fenomenoa edo gure herriaren Elizaren egoera edo fenomenoa aztertzeko ere, bueno, erabili izan da desente kontzeptu hau, esango dut 1981 Gipuzkoan setienek eraginda debate bat edo lako gogoeta luze bat egon zen, gai honi buruz edo bai inguruan behintzat eta gero konflikto kulturali komunidad kristiana bezala aterazena, liburu bezala aterazena, reflexión teologiko pastoral, bueno, eta beste zerbait besteren batzuk aipatzearren, batez ere Félix Plazerrek erabili izan du kontzeptu la inkulturazion en la iglesia en Euskal Herria, eta, bueno, guri artean ere, ez arrakasta bakarrik, baizik, nik uste baliatu izan dela urte hauetan. Beraz, alde horretatik, esan dezagun, bueno, kontziliotik, nolabait aurreratu edo kontziliotik abiatuz, kontzeptu konformazio ura esan duguna, oso hurbila, iruditzen zen niri, inkulturazio hitzaren bitarte desarrollatu eginda. Bueno, beste aldetik lehen esan ditugun kontzilioaren beste kulturen inguruko pentsamentua nola desarrollatu edo zenbaterainoko arrakasta edo zenbaterainoko aurrera bidea izan duen guri artean, bueno, kultur eskubideen
problema eta badakigu gero populuren progresio entziklikarekin eta kontziliotik bertatik abiatuz, guretzat, lehen aipatu dudana oso importanteak izan zirela, geure situazio kulturalian eta hizkuntzaren Euskal Herrikoan eta dokumentu oso importanteak eta gerora ere, nik uste oso baliegarriak izan ditugula, baina, enaiz hartuko hoiek zenbaterainoko literatura sortu duen edo zenbaterainoko eliz praktika sortu duten, ezta? Beste puntu bat honi buruz eta Euskal Herrien ere oihartzuna izan duen eta dalako eta baina askapen teologia. Askapen teologia dena dakigu, kontzilio ondoren sortutuko mugimentua, batez ere Amerikan, eta batez ere menpetasun ekonomiko eta pobretasun ekonomikoari erantzun, nolabait teologiatik edota kriston bezutik erantzun nahian, batez ere horri erantzun nahian sortu eta landu zela, ezta? Bakarrik gero gertatu zen, eta nik uste askapen teologiako zenbait autore konturatu ziren, pobretasuna ez dela bakarrik ekonomikoa, pobretasun ekonomikoarekin pobretasun kulturala dagoela sartuta, menpekotasun kulturala dagoela sortuta, eta azken urteotan, azken urteotan, askapen teologiaren pentsamentua bera ere, zabaldu da, kultura askapena, ez bakarrik ekonomia askapena, kultura askapenaren teologia bezala, batez ere Afrikan eta Asian eta Ameriketan bertan ere bai, bof bera ere bai neurri batez, baina beste teologo batzuk batez ere. Eta Euskal Herrian izan du, pentsamentu honek bere oihartzuna ere, eta bertatik egin nahia askapen teologia bat, bertako problematika, menpekotasun kultural, hizkuntzazko menpekotasunetik pentsamentu teologio landu nahia. Egia da, eta esan beharra dago, nahiko puntualak edo nahiko zerak intentuak izan direla asko eta desarrollo handirik ez dugula lortu geure pentsamentua sortzeko. Baina, esan nahi dut, kulturaren zerak, kultur menpekotasuna, kultur pobretasuna, elementu importante bat gertatu dela zeran reflexio teologikoan ere eta gure artean ere eukidu bere oihartzun nahiko importantea, baina ezeari gehiegi laudorio gehiagirik eman gabez nik uste beste problema zabalagoa ere badaukaguelako gure artean, pentsamentu teologikoa bera ere nahiko pobre daukagulako, ezta? Orduan herri minorizatuen eta kultura minorizatuen teologia, edo hoiei erantzungo dien teologia bat, importantea da, eta nik uste kontzilioaren aritik doala, eta gero askapen teologiak erakutsi digun metodologia erabiliz, esan dudan bezala, pobretasun eta menpekotasun ekonomiari erantzute ziona, baina gero zabaldu egin, ez bakarrik kultura baizik feminismoa, hau da, menpekotasun modu guztiei erantzungo dien teologia. Eta hor dago, baita ere, kultur menpekotasuna, kultur pobretasuna, pobretasun ekonomiko lotuta dagoena, noski. Orduan, kontzilioaren ondoren, desarrolloa olako apuntetxo batzuk, kulturaren edo kulturen kontzeptuak inkulturazio hitzaren bidez izan duen desarrolloa edo izan dituen ireki dituen linea batzuk, ezta? Eta guazen orduan kontziliotik arantz. Nahiko ondo. Hau da, nola hemendik aurrera, 50 urte pasa dira, baina oraindik kontzilioan edo kontzilio horrek hori baliozkoa dugula, sinesten dugunok edo uste dugunok, gero beste gauza bada, 3. Vatikanoko edo Brasilgo Sao Pauloko kontzilio ekumeniko berri bat behar den ala ez, hori beste kontua da, 3. ez, beste kontzilio berri bat behar den ala ez, hori beste kontua da, baina Vatikanoko 2. kontzilioak oraindik balidoa, oraindik inspiratzaile importantea, eta oraindik desarrollatu gabe nahikoa dagoela uste dugunontzat, gaurtik hasita planteatu behar dugu, eta 50 urte pasadira,
gorabehera handiekin, baita ere gai honetan, zer hemendik aurrera nola planteatu behar dugu, eta berriro ari naiz, gure gaiaren ikuspegitik begiratuta. Hau da, eliza eta kulturak eliza eta inkulturazioa. Iradokizun batzuk bakarrik egingo ditut, ze jakina, ez naiz profeta eta ez da programatzaile. Ez da, orduan, iradokizun batzuk egin genitzake behar bada, eta hemen sartzen gara behar bada gaurko munduan beste kontzeptu mundializazioaren kontzeptuarekin berri estena, gara hartan ere bai, niko handu tesi egin nuen nien da kontzeptu hauekin ibili behar izan genuen, orduan ere, mundializazioaren kontzeptua oso batez ere sare harreman, herrien arteko eta gizarteen arteko harreman sare hori adierazteko erabiltzen zena, ezta? Eta elizak baliestatzen zuena, hau da positibotzat gaudiometez bertan mundializazio hori, prozesu zera hori, nola baiteko mundu osoaren bateratze edo, eta bueno, onuren zera laudorioak ere bai, Paulo VI kontzilio garaian, onura bizitatzera joan zenian da. Bueno, hori oso balio positibotzat hartzen zuen elizak orduan ere. Mundializazio deitzen zitzaion prozesu hori. Bakarrik gertatzen da, eta bueno, eta ulertzen zuen gainera bere eglizaren beraren unibertsaltasunaren edo katolikotasunaren linean dagoen prozesu historiko moduan. Gertatzen da, mundializazioak beste zerak arriskuak deskubritu dizkigula, batez ere orain deitzen dugun globalizazio neoliberal honekin. Hau da, badaude mundializazio universalizatzailea, eta badago mundializazio uniformizatzailea. Eta bi hauek bereiztea uste dut importantea dela, eta universalizazioaren bidetik doan mundializazioa positibo izan daiteke elizaren ikuspegitik, baina ez uniformizazioaren ikuspegitik doana. Hau da, elizaren katolikotasun eta elizen anistasun kultura, hau da, kulturen araberako elizena, anistasunek espresatzen duten elizaren katolikotasunaren araberakoa izango da mundializazio universalizatzailea, baina mundializazio uniformizatzailean gaurko globalizazio ekonomiko eta zerak finantzarioak inposatu nahi duen globalizazio kulturaldetik uniformizatzailea kaltegarria zaio elizaren kulturei buruzko teologia edo eklesiologiari. Eta, bueno, lehen aipatu dugun orduan zera, inkulturazioaren dinamikari. Eta alde horretatik badu horrek, problema honek badu aurrekaririk danok ezagutzen duguna, Biblian bertan, Babelgo dorrean. Babelgo dorrearen eraikuntzaren mitoaren bidez, adierazi izan da hizkuntzaren banaketa batzutan interpretatuta jainkoaren kastigo bezala. Gaurko segetek eta alderantzez interpretatzen dute hain zuzen. Imperioak inposatu nahi duen hizkuntza bakarretik edo inposizio horretatik libratzen ditu jainkoak hizkuntzetan banatuz herriak. Hau da, ez da ia kastigu bat, baizik kastigu bat da nola baita esateko, imperio uniformizatzaileari. Eta da afirmazioa kulturaren diversifikazio, kulturen eta hizkuntzen diversifikazioaren afirmazioa. Beraz, jainkoaren liberazio ekintza bezala. Alde horretatik, badaukagu elementu
bueno, bestelako elementuak ere bai, baina importantea da manipulatu. Guztiz beste ere batara interpretatu izan den Babelgo dorrearen mitua, uste dut importantea zaigula. Bueno, beraz, zer da gaur denon ahotan dabilen globalizazioa? Bueno, Wikipediatik hartu dut definizioa, horlako mila egongo dira, baina baliozko izan daiteke. La globalización es un proceso económico, tecnológico, social y cultural a gran escala. Eta hor bizi gara, hor sufritzen ari gara. Que consiste en la creciente comunicación e interdependencia entre los distintos países del mundo, unificando sus mercados, sociedades y culturas a través de una serie de transformaciones sociales, económicas y políticas que les dan un carácter global. Fenomeno eta proiektu, ez baita fenomeno historiko hutsa, baizik proiektu politiko, ekonomiko, finantzarioa, eta hori izateaz gain, fenomeno izateaz gain, horrekin batean eta agian horren zerbitzuan fenomeno eta proiektu kultural bat da, uniformizatzailea. Bueno, orduan honen aurrean, gogoeta egin beharko nuke zer esaten digu, edo zer nola jartzen gaitu, orain arte esan dugun, kulturaren edo kulturei buruzko teologiak Vatikanoko bigarrenetik datorkigunak. Bere onurak eta arriskuak ditu fenomeno gaurko mundializazioak, eta oso bereziak hizkuntza eta kultura babesgabe eta murriztuentzat. Bitartean, dorre elebakarrearen ideologoek, Babeleko ideologoek, eta dorrearen ideologo eta arkiteto bihurtuak, dorre elebakarraren ideologo eta arkiteto bihurtuak, mundu zabaleko merkatu bakarra eraikitzearekin batera, pentsamentu, kultura, eta azken batez, hizkuntza, bakarreko mundializazio uniformazioetzailea ezarri guran ari zaizkigu. Horren aurka, bestelako mundializazio aukerarik badela erakutsi nahi digute indar eta erakunde altermundialistek. Hain zuzen ezberdintasun kulturalak eta hoien aukera ekonomiko eta politiko ezberdinak defendituko dituena, mundutar guztion arteko elkarrizketa eta elkartasuna komunioa, elizizkeran esan da, eta Babelgo dorrearen diseinuaren aurka Pentekosteko paradigma, hau da, hizkuntza, hainbat hizkuntzatan hitz egiten duen Eliza eta gizartea, Pentekosteko paradigma aukeratzea dagokio mundu edo mugimendu altermundialista honi. Beste fenomeno bat importantea daukaguna gaur egun multikulturalismoa edo deitzen dutena, eta estatuetan eta, estatuak, gure mendebaldeko estatuak eskatuta dauzka gainera. Hau da, emigrazioaren bidez eta hainbat komunitate kultural diferente ezarri dira eta nahasita lehengo gizarte handiagoen artean. Danok ezagutzen dugu, Frantzian zenbatenoko borroka darabilten hontan, Kanadan, eta eta hontazko multikulturalismo honen fenomeno politiko honek konotazio oso bereziek hartzen ditu, botere politiko, estatu botererik ez daukaten herrietan, eta herri desintegratu, kulturalki desintegratu, eta minorizatuta daudenentzat. Globalizazio botere diseinu integral bezala, esan beharra dago mundializazioen prozesua
Globalizazioaren prozesu hau askoz beste konotazioa hartu du hain zuzen multikulturalismo honekin, eta hain zuzen gaurko munduan eta gure artean, hainbat emigrante ditugularik, emigranteia komunitate bihurtuta sarritan, edota grupo estable bihurtuta ez da. Orduan alde horretatik beste pentsamentua beharrezkoa dugu fenomeno honen aurrean, batetik estatuek egiten estatuetan dauden eztabaida politiko, soziologiaren, politikaren eta antropologiaren aldetik dauden eztabaida horiek gure artean gure situazio, herriaren situazio honetan gogo eta egitea eta eztabaidatzea oso konotazio bereziak hartzen dituelako, ezta? Lehen mailako arazo bihurtu bada beraz multikulturalismoarena, hainbat estaturentzat mendebalde honetan, gure inguruko estatu indartsuentzat alegia, zer esan behar dugu Euskal Herria eta horrelako herri desintegratu minorizatuetzat daukan eraginaz. Nola jokatu behar du Euskal Herriak administratiboki eta politikoki eta kulturalki bere baitan zatikatuta egoteaz gain, bere herritasuna eta kultur eta hizkuntzazko nortasuna onartzen etzaizkionean, inguruko hizkuntza kultura indartsuek lurrik handiena jana diotenean, eta bere ahalbide politiko-administratiborik ez duenean hizkuntza eta kultur politika propioa diseinatzeko eta gauzatzeko. Globalizazio eta multikulturalismoa arazo politiko konplexua baldin badira, edozein estatuko politikarentzat dramatikoa gertatzen zaigu herri desintegratu minorizatuetan. Gaurko Euskal Herri gizarte plurala dela esanez erantzuten dute batzuek, eta horrekin definitu nahi dute nolabait gure herria. Definizioa eman nahi dute. Ez eren, hala ere nire ustez, pluralismoak ez du ezer definitzen, ez eren identitatea definitzen ez duelako. Gertatzen da, Euskal Herria plurala da, eta horren atzean, sasi definizio horren atzean, diseinu ideologiko politiko neoliberala dagoela, Euskararen eta Euskal kulturaren berreskurapenaren eta Euskal Herriaren berreraikuntzaren kontrakoan ere ustez. Oso zaila da gaurko Euskal Herriak globalizazio eta multikulturalismoa berriak bertaratu dizkioten irtenbide egoki ematea, oso zaila du. Hau da, geuk bizidugun multikulturalismo hori oso zaila du erantzun egoki ematea. Baina garbi dago nire ustez guztiz gezurrezkoa eta okerra dela aipaturiko sasi definizio hortatik abiatuz inolako soluziorik bilatzea. Eta hau esan da, orduan holako ikuspegi gaur biziditugun problema kultur dinamikan eta gure artean ere oso hurbilekoa ditugunarekin zeginkizun du Elizak berriro ere itzuliz. Inkulturazioaren konzeptu klabera nola zeginkizun edo nola diseinatu behar du aurrera bidea. Ia da, ez dute inolako Aita Santuari eskidiot eskainiko inolako programarik, Baina, holako zera batzuk, puntu nolabait iradokizun txiki batzuk egingo nituzke. Vatikanoko, eta azken parte hau irakurri ingo dut, Vatikanoko bigarren kontzilioaren ondoren eta ondorioz landuriko evangelioaren eta Elizaren inkulturazioaren doktrinak inoiz baino balio handiagoa duela uste dut. Bide horretatik dauka Elizak betetzea bere misioa gaurko munduan. Iruditzen zaidanez, Frantzisko Aita Santu berriaren keinu eta esaldiaren batzuk behin baino gehiagotan errepikatuak hortik doazela. Inkulturazio profetiko evangeliotik eta ez kondenazio, konfrontazio eta errestaurazioaren bidetik.
Hau da, herrien evangelizazio berria, Europaren evangelizazio berria, etorriko da inkulturazio profetiko evangeliotik, ez kondenazio, konfrontazio eta restauraziotik. Eta gorago iradoki dudanez, etengabeko eklesio genezia kontzeptu hau uste dut. Zeharena dela, bintza badu liburu bat horretaz, berak sortua dela, Leonardo Boffena, hau da, Elizen sortzea, eklesio genezia, etengabeko eklesio genezia esan nahi du inkulturazioak. Hau da, jainkoaren salbamen estrategian enkarnazioa gauzatu den bezala, Elizaren evangelizazio estrategiak inkulturazioan gauzatu behar du. Jainkoaren salbazioa enkarnazioan gauzatu den bezala, Elizaren evangelizazio gaurkoa inkulturazioan gauzatu, estrategiak inkulturazioan gauzatu behar du. Eta abiaburu horretatik, eta jarrera horretan oinarrituta, zenbait puntu iraduko nituzke, esan dudan bezala, solasaldi hau amaitzeko. Bat, misio herrialdeak deitzen ditugun hoietan, lehen evangelizazioko herrietan alegia, ausardia eta irudimena behar du Elizak, Eliza molde berriak sortzeko, bertako kulturen araberatuak, hau da, konformatuak. Berriro itzultzen gara konzeptu hartara. Bi, mendebaldeko Eliza zaharretan sakondu beharra du Eliz anistasuna. Herri bakoitzeko kultur tradizioaren arabera liturgia eratuz eta bestelako fedezko adierazpideak landuz eta bertako pentsamentu teologikoa sakonduz. Hau da, Eliza partikularren sakontzea beharrezkoa duela uste dut mendebaldeko Elizari begira. Hiru, mendebaldeko herrietako Elizei begira. Hiru, batez ere Mendebalde eta Europarekin identifikatzen dugun gaurko mundu eta gizarte sekularrari dagokionez, harreman dinamiko eta hurbileko elkarrezketa ireki eskaini behar di Elizak gizarte eta kultura sekular horiei, zibilizazio moderno honetan ere, bere inkulturazio forma berria bilatuz. Herrian, herriko Elizak, Eliza berriak, berrituak behar bada, Eliza berriak sortzeko, berriro eklesiogenesis. Elizaren eta kulturen batze horrek, inkulturazio horrek, sortzen du Eliza berri bat, eklesiogenesis. Eta hain zuzen hor dago misterio evangelizazioaren, ez bakre misterio baizik, baita ere evangelizazio gaurko, evangelizazio programaren sekretua. Ez konfrontazio, ez oposizio, ez kondenazio, inkulturazio. Eta inkulturazioa da hain zuzen, Elizak etengabe, Eliza berriro sortzen. Eta etengabeko inkulturazio horrek Eliza berritua sortzen ari da. Hau da, eklesiogenesis, Elizen sortzea, ez da, edo Elizen eratzea ez da misioetako lurraldeetakoa, baizik etengabe gertatzen ari dena edo gertatu behar duena Eliza zaharretan ere. Bueno, eta beste azken punture bat, gaurko hiri eta gizarte multikulturaletan eginkizun konplexua du Elizak, gure artean ere bai, kultur komunitate eta minoria bakoitza ezagutuz, onartuz, eta bereientzako fedezko adierazpenak garatuz. Oso konplexua, edozein herrialdetan eta gure artean ere bai. Eta oraingoa bukatzeko, inkulturazioan oinarritu behar du Elizak jendeen eta herrien kultur eskubideen alde predikatu eta hoiek defenditzeko. Batetik, jende eta herri pobretasun kulturala gainditzeko bidean, hau da, herri pobreek biziduten edo erdi pobreetan jende askok biziduen pobretasun kultura gainditzeko,
Bigarren, herri eta kultura minorizatuen identitatearen eta garapenaren alde, eta hirugarren, globalizazio neoliberalak ezarri nahi duen uniformizazio mundialaren kultura eta hizkuntza aniztasunaren kontrakoaren aurka borrokatzeko herrien eta kultur komunitateen duintasuna eta aniztasuna eta beraztasuna bermatzen saiatuz. Bueno. Bigarren konzilioaren anuntz, ez da gauza hundirik bera zuen esperantza gerantza. Bueno, alderdi honetatik azaltzen saiatu naiz pentsamentu aldetik aurreratu dela peskatxo bat. Hau da, hain zuzen, ez kulturen eta elizaren eta kulturen arteko harremanari dagokionez, Gero, praktikan, eman dezagun, horrek, esate baterako eliza partikularetan sakontzia, kultura aldetik, pentsamendu teologikoaren aldetik, geure artean bertan, ez da? Hortan, nahiko motel, uste du, oso motel. Gero, bestea, batez ere, gaurko eta lehen horrein dekoagon problema nagusietako bat, eta sufri arazten gaituena seguruenik, ez da? Elizaren erantzuna gaurko mundu sekulartuari, hau da, kultura sekular horri, denok bizi duguna, eta horri buruz batez ere horren aurrean, nik uste ez dala aplikatu. Hemen esan dugun zera hori ez da aplikatu, eta batez ere beldurra, konfrontazioa, kondenazioa, hitz klabeagoak edo postura klabeagoak izan dira, eta ez inkulturazioak ez da bakarrik orduan Afrikako halako herrialdean dauden ohitura batzuk jasotzea, baizik inkulturazioa da askoz sakonagoa, eta balio duena kriterio eklesiologiko eta pastoral bezala baita ere problema honi erantzuteko. Eliza gaurko mundu sekulartua, azkenean mundu sekulartua da bizitzeko forma bat edo pentsatzeko forma bat eta kultura bat azkenean. Eta horri erantzuteko nik uste klabea dela inkulturazioaren kontzeptua, esan dudan bezala, kondenazioaren, konfrontazioaren eta zearen kontra dagoena, eta evangelizazio berri bat Europan behar dela, hori azken aite santuak eta hori daukagu bizi-bizian, ez da? Zer de evangelizazio edo nola gingo de evangelizazio berri hori? Evangelizazioak eskatzen duain zuzen berriak inkulturazioa bere horretan darama. Hau da, inkulturazioen estrategia. Eta inkulturazioen estrategian mundu sekulartuaren aurrean ere bai. Alde hortatik eta pentsatzen dut dauzkaguela problema oso latzak eta kontzilioaren ondoren, pausotxo batzuk aipatu du, baina daude bai, nik uste. Pausuak aurrera, baina orain dela urte batzuk. Ja. Atzera. Ja, bai, gauza batzuetan bai. Hori teoria da, zuk esaten dezuna, eta gero gure inguruan ikusten duguna, bizi duguna, zeharo bestelakoa da. Eta ezintasuna, eta esaten dugu eliza eta beti pensatzen dugu gorago daudenei, baina gero ez elizak talde bezala, eta ez gizarteak ere hola. Nik uste... Gehiengoak bezala, ez du onartzen gutxien bat badagoela, edo beste talde bat badagoela, beste hizkuntza bat, beste kultura bat, hori baztertuta daude, en fin... Bai, alde hortatik... Bai, oraindik kontziliotik datorkigun, edo kontzilioa behintzat pauta batzuk eman zituen, ez da, eta gero desarrollatu ere egin dira pentsamentu aldetik. Oraindik hortik bidea irekitzeko, esaten duen neurrian,
Bai, falta zaigu, bueno, ikaragarri hori bai. Baina hori zergatik. Alde guztietatik, bai. Hori zergatik izan da. Batez ere, Roman dauden ideologiak oso... Bai, nik uste hor egon dela involuzio moduko bat egon da, eta zera gai honetan ere, bai, batez ere, ez nuke esango misio zera, bueno, hor ere bai egon dire, edo badaude problemak, ez da? Baita ere adaptazio edo konformazio edo inkulturazio, misio edo lurraldeetan, eta baina nik uste oraindik grabeo ikusten dut geure, zerak Europaren evangelizazio horrek ez duela pausorik emango, evangelizazio berri horrek, benetan horrelako printzipio edo horrelako zerak estrategiak gorpuzten espaldin badira eta seriotan hartzen espaldin badira. Eta, bueno, Eliza berria sortu behar da, hau da edo berrituak. Adibidez egin Nafarroan mina handia egin du Obispoak, momentu honetan, obispoa adibidez, mina handia egiten ari da. eta lengua. Lengua ere bai, baina oraingoa. Adibidez, jendea benetan duta nago, eta nik kristaba sentitzen ez, baina batzuk ez dira eta mina handia. Baina ez dugu erantzunik ematen. Nolako erantzun ematen dugu, inolako? Neri ere duzen zaitzak. Adibidez, Elizak eta eskribitu egin dituztenak eta gara eskandalutxa da. Eskandalutxa. Hemen Nafarroan izan da izugarria. Eta bagauza horiek kutsatzen du jendea. Eta hori kultur maila da baita eta ekonomiko kontua baita ere. Bai. Nire ustez badira ere eredu itxaropentsua. Adibidez, Kataluniako Eliza hau askoz ere aurreratua dago gai honetan. Orduan zer egin behar dugu hemen Euskal Herriko Elizan bide horretatik aurreratzeko. Han, Kataluniako Eliza mapan dago, Europako mapan. Bai, sentidu horretan, bueno, gure zera bate barkatu bai, berehala. Bai, esan, bueno, esan. Katalunia ondo dago, baina jarri zazu begi aurrean Valentziakoa. Pixka bat hola ulertzeko Nahiago dut, gauza positibo bat. Baina. Bai, guri artean ikuste, bueno, badakizu nola egondan kontziliotik hasita edo, bai, kontzilio ondoren hasita, baina, bueno, 1970 urteetatik borroka bat, bueno, Euskal Eliza esan izan dena, hori konkretatzean, alde batetik, provintzia, Eliz provintzia, hori frakaso bat izan da, bai, hor desilusio dezera bat. Baina ez da hori bakarrik, ez da, hau da instituzionalki, bai, gure herria bezin desintegratuta daukagu Eliza ere, bai. Hori da. Baina ez da hori bakarrik, nik uste dauzkagula bestelako utxune handiak, baita ere, pentsamentu teologiko bat sortzean. Edo pastoraltza, zera bat, pentsamentu eta praktika bateratu bat edo, zera bat, lantzean. Eta gero gure liturgian, bertan, ez da liturgia, da forma liturgikoak eta zerak, bai, hizkuntza euskera eta espainola edo sartu dira, baina askoz gehiago da inkulturazio liturgikoa, askoz sakonagoa da hori baino, eta oraindik hor pauso handiek ematekoa dauzkagula, orduan ez da bakar, instituzionalki bat da batetik, eta baina bestetik da, nik uste utxune handiek ditugula, benetan Eliza partikularraren, Euskal Eliza partikulararen ideian sakontzeko eta bidea egiteko. Hori maila guztietan, Eta teologia sortzeko ere, euskaraz gutxienez porrot izugarria. Bai. Bueno, ez bakarrik testuetan, ez. Erakundeak eta
Eskola. Bai, bueno, jakina, ez du orain ari gara konkretatzen, da da interesantena hemen, bueno, teoriak edo kontzeptu batzuk agertu ditugu, baina hau da, zuzen, ze praktikatara edo geure bizitza praktikoan ze ondorio ateratzen ditugun edo ze kritikak egiten ditugun eta ze bide hartzen dugun, hain zuzen geure bizitza eta geure eliza daukagun eliza honetan, ez da? Edo daukagun herri honetan. Barkatu. Bai, nik horrengo Euskal Herri osoan ezagir, baina hemen Nafarroan txataterako euskarak dut, ez da? Hemen, ez da, bizitzan dugu esperientzia bat, esateko da. Iturraman bertan, Iturrama osoan bizi naiz, eta orain dela urte bat zorintzat hor ziren Franziskotarrak gehienak, denak gehienak ziren euskaldunak, baina ez ziren euskaltzen meza nagusian, bakarrik aita gurria eta bat, hortik ez ziren pasatzen, nik esaten nien. Ezagutzen ditut bai. Nik esaten nien, gutxiraz erabili Iturrama auzoan, euskal kulturuaren ehuneko hori erabili, baina hori beti ausartzen esaten ziren, ez zuek eskatu behar duzue, batzuek eskatzen genuen, baina gero, larun batetan egiten zen euskal meza bat. Ja. Baina hor ere, eta leku askotan, baita euskal mezan ere, askotan. Horrein laburpen txiki bat gaztelaniaz bada ez badere norbait erdalduna bali bada. Eta konturatzen gara, Nafarroko herri euskaldunenetan ere, goizetan, ez dakit, goizuetan, lehitzan, batetan meza horretan, eta beti gaztelaniare naiz eta teorian euskal meza izan eta bat. Orduan, esan ditu oso egoera, hizkuntzaletik behintzat eta kulturaletik oso etxigarria. Bai, nik uste hizkuntzaren, hau da, euskeraren aldetik, bai, liturgian, bai, lehen esan dudana, pentsamentu, hau da, Elizak sortu behar duen pentsamentuan, ez da, ez bakarrik teologikoa, baizik espirituala edo pastorala, eta bar, ez dugu, eta gero, liturgian nik uste, bai, hau da, ez da bakarrik sormen liturgikoa, baizik gero erabileran, nik uste utxune handiek izan ditugula, eta ez dugula aurrera egin. Zer gauza bat esatea ez. Nik etxarri labankoan ez, Lekunberri ondokoaz. Lekunberri azken hamarkadetan, aurreko hamarkadetan, izan da nahiko erdalduna, egoera sozial duparmetan. Baina orain, hango ikastola hasi zen duela ezagik 40 urte, eta orain eskola oso da ereduan, eta bat, baina gero mezan, ni noizean behin agertzen aizenean, euskara egiten da, orain dela 30 urte da. Ja. Hasieran hitz batzuk, eta jauna eman ondoren, azken pasio egin. Garrantzia hori ez dutana. Baina, evangelioa, irakurgaiak, eta homilia eta... Bai. Bueno, seguro, bai. Gizartea, adioz hor, larraunien, euskera mailan, aurrera egin du gizartea. Bai, alde hortatik esate baterako nik uste jakina, gero segurunek apaizen aldetik edo bere makaltasuna ere, bai, ezta? Baina, bai, euskera aldetik, bai Nafarroan eta oraindik gehiago zeratan, komunitate autonomoan, euskera aldetik gizarteak eman dituen pausotan ez du, horren araberako pausurik eman Elizak beren praktika liturgikoan eta praktika... Aurretik liderako gizartea, Elizak jarraitu egin dio Elizak. Baina ez dio jarraitu ere egin ikuste. Bai. Orduan, berak Lekunberri buruz esaten duena leku askotan gertatzen da ikusten. Zaila Lekunberri edo Donestebe edo Elizondo, Bai, baina, adibidez, joate bat zara goitzueka ere, goitzueka oso euskalduna da, eta da ere, konturatzen zara, hasi dira askartzen dut. Zuk esan desuna, Lekunberriko bihotza erdalduna zen gutxi gora berezen erabileran. Baina orain ja... Orain ez da nabaritzen... Aspaletik aurrak gazteak ikasi dute euskeraz, eta gainera joan da, etxe berrien Gipuzkoako jende asko eta bat. Bai, baina orain
ume horiek gazte eta guraso gazte horiek dira Elizara urbiltzen. Punto, hori da. Bueno, urbiltzen dira, horrekin igual batzuk bai, baina joera eta inguruko eragina hori da. Espalditik ja, gertatzen da beste batzuk gainera oso larria. Lehen leku berriko bezala joaten ziren leku berriarrak. Orain joaten dira larrongoak. Larrongoak orain deko euskaldunak dira, eta joaten dira erdalduntzera. Baina erdaldun horiek erderaz bizi direnak beren eskubideak eskatzen dituzte. Eta gogor. Ezagir euskaldunak baina bintzat ametu egiten zen. Ez da bakarrik pentsamentua, Ja, bai, praktika liturgiko eta zera, bizitzan, bai. Azterketa kritiko pizkat egiteko ez gara gauza. Eta, bueno, nik uste atzera egin dela gainera, berak horrezaten zuena, sentidu horretan uste dut gure elizetan da bai, ez bakarren Nafarroan, komunitate autonomoko zeretan Gipuzkoa eta Bizkaian ere, Araban ez dakit, Araban ere seguren ipai, sentidu horretan atzera ere egin dela uste dut, eta batez ere dimisio moduko bat eman da. Hau da, tentsio bat zegoen kontzilio ondoren eta garaia hiletan bat zegoen tentsio bat, hemen aurrera jo behar dugu eta zerak lorpena behar ditugu, orain iaia dimititu, jakina, indarrak ere galdu direlako Eliza barruan behintzat, ezta? Eta baina bai dimisio moduko bat ere badako seguruenik, eta berriro, ez dakit. Oso polita da, eklesio genesis, eta oso. Baina gero, antxe da bilen arduraduna, datorkion jendeari, ez dakit zer egin behar dion zerbitzua, eta orduan ez da Eliza berririk, ez da ezer. Orduan atzerago. Bai. Bere alako premiei erantzun beharra. Bueno, mundu hori da, ezin gitxi, herri batzuk balin bauzka, dauken arekin. Panorama ez da. Eta gero hementxe, Irun herrian, bize da, beste munduak. Ez dakit, zeinek pensatzen duen, eskatzen duenari erantzuten zaio, hori ez da egia. Eta tartean ere... Eta bestetik dago nik uste, aintzindari izan beharko luke, nire ustez, Elizak aintzindari izan beharko luke, ez bakarrik gizarte evoluzioetan den neurrian, edo atzetik, edo arrastaka jarraituko diogu nola baita, ez da hori bakarrik, eta hori ere egiten espalde maukerrago, baina uste dut aintzindari izan beharko lukeela, horrelako, eta iruditzen zaidenez, kontzilioari berari erantzungo baldin badiogu, uste dut obligazioa genukeela, zerak, bango printzipioen arabera, Elizak aintzindari izan beharko lukeela, kultur zerak hizkuntza minorizatuen defentsan, eta defentsan ez bakarrik, hitzez eta zera, baizi praktikan. Bere praktikan. Ez dute onartuko. Minorizatu, menperatu, eta hori ez dute onartzen. Eta esango dizute, onartzen baldin badazu herri menperatu bat badagoela, minorizatu, kultura minorizatu bat dagoela, orduan arrazoia daukazu. Baina eske hori ez dute onartzen. Hori ja demokrazia dago, eta legeak ere, askatasunean bizitzeko. Bai, edo eta zera, beste esaten dutena, herri plural badago hemen, eta kultura edo zerak, eta horren arabera, zera bat, politika, zera bat, eliz politika, edo politika, zera bat, liberal bat egin behar da, bakoitzari emanez, zerak, bakoitza bizi dadila, edo bakoitza desarrollatu dadila bere erara, eta politikak ez du horta sartu behar, faltsua da guztiz. Sartu egiten delako, hau da. Hizkuntze zeharik, planifikaziorik ez dela behar esaten duenak, azkenean da, hizkuntz planifikazioat baduelako. Bai. Eta orduan zerak
liberalismo faltsua dela uste dunik, zeran, hau da, politika liberal baten izenean, eta gero ez, Euskal Herria plurala da, esatearekin ez dugula ezer esaten eta ezer konpontzen, iruditzen zait. Euskal Herrian plurala bada, baina horrek ez du definitzen Euskal Herria. Euskal Herria proiektu bat edo baldin bada beste zerbait definitzen du, eta horren arabera pluraltasun hori errespetatu beharko da, eta zer egin beharko da, ez da? Ez du, bai, gobernatu beharko da, edo zuzendu. Giza eskubide eta talde guztien eskubideak ere errespetatuz, onartuz, asumituz eta errespetatuz. Baina, hori ez dut uste, politikari baten ahotan inundik ere ez dut, eta bueno, eta Elizaren aldetik ere ezin, zera, Euskal Herri plural esatearekin, edo bueno, hemen inglesarekin zabiltzate orain, ez da, bai, multikulturala edo multi-eleanitza dela esanez, horrekin ez dugu inolako zeharik ez definitzen herri hau, eta ez definitzen teorikoki, eta gutxiago oraindik proiektu bezala. Gauza, erabat ezberdina da, hemen adibidez, euskara edo gaztelera zartean, nola zan azken finean, kristaltasuna munduan gaude. Edo joan Afrikara edo Asiara, beste egite ezagutzen kristaltasuna, eta da evangelioaren aldetikan, erabat ezberdina da, hori. Ara joan baduzu, benetan ezagutzeko lehenabizi hango kultura, eta gero nire baduzu evangelioan, baina hemen ez erabat ezberdina da. Bai, nik uste gure herrietan konturatzen gara deskristautze, ikaragarria, bueno, deskristautze, Elizatik kanpora jendeak bate, gero fenomeno sekularizazio fenomeno deitzen diogu horrela esateko, ez da? Inolako konotazio ez negatibo eta ez positibo, sekularizazio problema. Baina sekularizazio hori ez dugu onartu nahi, nik uste. Eta alde hortatik, esatu dugunean gero, evangelizazio berria Europaren eta, baina hori zer da, benetan zerak, asumitzen espaldin bada, kultura sekular hori erantzun behar diola, zerak, Elizabeth. Kontrako joera dago, kultura horren kontrako joera. Ja. Elizaren aldetik. Bai. Horregatik izan duen konfrontazioaren esan du, kondenazioaren esan dut, eta, bai. Ja. Baina orain esperantza dago aita santu berriarekin. A ber. Uste dut, Ungarietan eta... Ni neukera aipatu dut aita santuaren zerbait aipatu dut, eta uste dut sentidu hontan esate baterako, hau da, behar da evangelizazio, bueno, kontzeptu edo ideia hauek ez dakit erabili dituen zuzenean, baina bai Elizak, bueno, Juan Pablo Zabigarrena, zera, Juan 23. Esan zuen. Hau da, ireki lehioak mundua sartu dadin eta geua kanpora ateratzeko, ez da? Honek erabili du, konzeptu edo beretsuek erabili ditu. Hau da, Eliza kanpora joan behar du. Eliza atera egin behar du. Eliza, hau da, orduan konzeptu ireki hau, irekitasuneko, evangelizazio ireki hau dela uste dut fundamentala. Ez defentsiboa eta ez konfrontaziokoa ere. Horrekin... Eta aite santu honek, bueno, seinale batzuk badaude, nik uste interesantiak begia da, bai. Bai, parkatu. Gure egoeran, bi hizkuntzak, bi kultura, badaudela eta bizi behar dituzula eta kaso egin behar bi hori eta oraindik, Romako apezpiku horrek oraindik uste dut. Bai. Kultura batean bizi da. Bai. Ez dakit, nik egin dudanez, bai badaki porteñoa eta gero italianoa. Bero hizkuntzetan ez dakit, oso gutxi zaiatu da. Duela 4 urte hemen Iruñean espatu zen mahainguru bat euskara eta elizaritu. Euskara kultura eskatuak antolatuta. Eta hor, esan zen, bai, euskal mundua
hemen Euskal Herrian, Elizatik urrundu dela, eta gauza, aldrebez gauza bera gertatu dela. Eliza urrundu dela euskal kulturatik. Zer egin behar dugu hemen aldatzeko. Agian, Vatikanotik beste haize berriak etortzen badira, hori onura izango litzateke, baina orain 8 kontseilari izendatu ditu Aita Santuak, eta bata euskalduna da Txileko. Bueno, euskalduna abizena, euskal jatorriko abizena. Baina euskal mundua ezagutzen Ze beste bat ere Maradiaga ere badago hori ere abizena euskal, baina bueno, ze ikusirik ez du. Beste hauai, Bueno. Hemen aldaketa handia behar dugu. Bai. Azken apezpikuak oso kaltegarriak. Bueno, hor dago nik uste, bai. Nik ez, bai. Kontua da, uste badute, haize freskoa sartzen, hori da kontua zen. Azkenean da, errotkako, mugitzeko, eski, ez dut guztien. Hemen batez ere opuz nahi dagoen, no. Lehen aipatu duzun puntu hau da. Euskal kultura edo bai, eta Elizaren distantziamendu handia uste dut hortik joan zerala ez da. Bueno, nik uste hori erreala dela. Hau da, batez ere euskeraren edo zeran munduan bizi dena gure artean ere, bai, nik uste gehien urrutiratu den mundu hori dela, inzuzen, ez da? Bueno, urrutiratu, esan nahi dut, kritikoena dagoena. Gero, jakina, ez da erakunde bati buruz hitz egitearren, baina, bueno, mogimendu eskuindarrak, zerak, eta behar bada Elizara joaten direnak, ez dut esan nahi horiek direnik zerarik, kristauenak. Horregatik, Elizatik urrutiratzea eta Elizari buruzko kritiko izatea ez dela, berez, bestea baino urrutiriago dagoela esatea ere. Baina, bueno, alde horretatik nik uste badagoela, hor, erantzukizun zera bat, eta borroka, euskal kulturaren eta hizkuntzaren eta aldeko borroka honek, hau asumitzen espaldin badu Elizak, nekez asumitu eta bultzatu. Nekez sektore horiek evangelizatuko ditu, berak evangelizatu nahi duen bezala. Nik uste, hau da, hain zuzen, iruditzen zaite esandako guztien konklusio bat badela hori. Hau da, benetan, kulturalki hurbiltzen espaldin bada jendeen gana, evangelioak ez duela ezer esaten. Evangelioa da biziko praktika. Ja, bai. Eta ikusten dugunez, hori zelako ezintura. Alde hortatik dramatikoa da, egia esan gure situazioa, aparte Euskal Herriaren situazio guztia, baina Elizate barruti begiratuta ere, eta pizkatxo bate sentitzen dugun ez dakit denok ez dugu berdin pentsatuko edo kokatuko ere, baina bai, herri honen nik desintegrazio erabili dut, eta hori dana sentitzen dugun ontzat, zuk esan duzun hori, bai, oraindik dramatikoago bihurtzen du, ze kristau sentitzen gara, eta jarraitu nahi dugu, baina hain zuzen kontradizio horretan bizi gara gure situazio askotan meintzat ez da, eta gure buru gure afinitatea, gurekin afinitatea duden hoiek hain zuzen ikusten ditugu, urrutiratzen direla, urrutiratu zen, nola betzateko ez da, behar bada hurbiltzen ari dira, hain zuzen beren borroka, evangelikoagoa da, mezatara joatea baino. Eskerrik asko.